Saioarekin aurrera jarraituz, oraingo gaia honako izango da. Andre Gaiamon Japan 5 urte bigote gisa ibili ondoren. Mutilak jarritako bertsuak entzungo ditu. Egun batean maitasunean hasi ginen zutani, begiratu bahaz lur gainontako hainbeste bide apaini. Lehengo bagutzi beste bide batzuk nola dezun ipini. Nun baigu bilo kalkartzerikan munduan egetzanko gomeni. Nik ezagutu zindutenetik neguen zuri begira, azken gabeko maitetasuna neukan bilotzen erdira. Orain bakarrik utzitzen azu mojazo bazurrutira. Nik ezinukan gure jainkoak deitutzen dizun tokira. Zenbat igande arratzalde guk pasatu degun atzegin, zenbat izgoxo neri Espainiak egin diraten itzegin. Oin beste maite zindutan lora, horra ondotikan haudegin. Gau eta egun ilunik nago eta jerdagakit zer egin. Zure jantzia abitu bada petxo gainean gurutza, zure otoitza izan bedila euskaldunaren laguntza. Zu jaio zinean etxe zartxoan, alboki zintzilikuntza. Ezaztu binoiz oien tartean ikasi zerendun hizkuntza. Bost urte bete alkarren beira egon du bera Marixu, tan ikusten un maitasunean bilo ginela berdintzu. Ni utzik eta beste bide bat hartzera gomen zu bazu. Mundu ontako posnarri danak galdu deara galdizkidirazu. Mundu honetan amoritu bada hain gauza zerbitzaia, baino danaren aurretik dugu jangoikoaren itzala. Lehen alkarrekin orain banaka, behar badegu bukala. Gure jainkoak zerua ondikean alkar ganatu gabitzala.